100%, Adrian. Adrian, ume arrunta zen, guztiz normala. Baina egun batean, egoak hasi zitzaizkion. Adrianek bere burua pizka bat altuago imaginatzen zuen, edo bizarduna bere aita bezalakoa, baina inoiz ez zuen bere burua biegoekin irudikatu. Baina egoak antzeudela ikusita, hauek frogatzera animatu zen. Laster, Adrian, girabiraka hasi zen, airean piruetak eginez, inoiz baino hobeto pasatzen ari zen. Baina etxera itzultzeko ordua heldu zen, eta Adrian zalantzan egon zen. Nola erantzungo dute amak eta aitak nire ego apartak ikustean? Afaltzera! Etxera sartu bezain pronto, Adrianek beroki erraldoi bat jantzi zuen. Gurasoek ez zieten hegalei erreparatu, baina oso arraroa iruditu zitzaien semeak berokia etxe barruan eramatea. Bainua hartzea oso zaila izan zen, ohera joatea bezalaze. Berokia beroa eta deserosoa zen. Baina Adrianek ez zuen nahi inork bere egoak munduko ezergaitik ikusterik. Biharamunean, parkean, Adrianek bero handiegia zuen bere joko gogokoenetan jolasteko. Eta horrela joan ziren egun. Kotzez egindako bidaia luzeak eta igeriketa klaseak jasanezinak ziren. Eta hori etzen ezer urtebetetze festen aldea. Adrian gustora egoten zen euria egiten ari zuenean. Ariketa egun batean, haur bat berokiak entzen saiatu zen arte. Adrianek lasterka alde egin behar izan zuen, haserre eta triste. Eta hegalaiek inoiz hasiko ez zitzaizkiola, desiratu zuen. Baina, zeru gainean, txori batzuk ikusi zituenean, gogoratu zuen, zein zoriontzua izan zen, egan egin zuen lehen aldia. Eta bururatu zitzaion agian, berokia izan zela. Eta ez egoak, doakabe sentiarazten zuena. Zergatik ez duzu beroki hori kentzen behingoz? Galdetu zioten aitak eta amak. Adrianek lotzati begiratu zuen. Gurasoek irribarre egin zioten, eta Adrianek irribarrea itzuli zien. Denbora gehiago galdu gabe, Adrianek berokia erantzi eta bere gal zoragarriak zabaldu zituen. Eta azkenean, Adrian egan egiten hasi zen. Beroki zahar haren zama sentitu gabe. Goitik beste aurraskori erreparatu ziren. Hauek ere beroki lodi eta astunez jantzita baitzeuden. Denak Adrianen atzetik joan ziren begiradaz, marmarka ari ziren. Izilune bat izan zen, eta orduan zerua ume egodunez bete zen. Adrian etzen inoiz hain zoriontzu sentitu. Orain, bazekien inor ez zela guztiz arrunta. Baina bera, bai zela 100% Adrian. Ez ahaztu inoiz, zuen egoen boterea. Eta alazan edo ez pasan, zar dadila kalabazan, eta gera dadila 100%koak diren pertsonen plazan.